Badakizue, Ameriketako Estatu Batuek euskara erabili zutela kode sekretu moduan Bigarren Mundu Gerran, 1952ko abuztuaren 7an, Guadalcanaleko lehorreratzea gertatu zen, Pazifikoan. Alietuek Japoniarren aurkako erasoa prestatu zuten. Eta komunikatzeko hizkuntza berezi bat behar zuten. Ez zaiek ulertu ez esaten. Eta zer hizkuntza erabili zuten? Euskara. Japoniarrek ez zuten ulertzen. Eta horrek abantaila handia eman zien Estatu Batuarrei. Ez zen kasualitatea. Amerikako Estatu Batuarrek beste hizkuntza batzuk ere erabili zituzten. Adibidez, Navajo herria edo Comanche herriaren hizkuntzak. Baina egun hartan euskara izan zen protagonista. Ideia hau Ernesto Carranza kapitainak izan zuen. Berak 60 marine inguru bildu zituen. Euskaraz hitz egiten zutenak. Gehienak Ameriketan bizi ziren. Euskaldunen seme-alabak ziren. Prestatu egin zituen. Eta batailan oso garrantzitsuak izan ziren. Historia honek zer erakusten digu, euskara ez dela bakarrik hizkuntza zahar bat, baliagarria ere izan dela historian. Gainean, garai hartan euskara oso ezaguna zen munduan. Nahiz eta Francisco Xavierkoa Japoniara joana izan. Japoniarrek ez zuten hizkuntza ezagutzen. Xavierren omenez, ospatzen da abenduaren 3an. Euskararen nazioarteko eguna. Horregatik euskara batzuetan misteriotxua ere izan da. Eta batzuek aintzina paradisuko hizkuntzarekin ere lotu izan dute.